Neu Gorriak. Neu Gorriak ez da bakarrik musika talde bat, da jarrera bat eta hausnarketa ariketa bat. Haien inguruan sortu zen eta sortu zen guztia iruditzen zait miresgarria eta harrigarria. Eta beno, munduko ustelkeriari desafiatu dizioten eta azkenean garaipena bereiaina izan zen. Alde batetik, aukeratuko nuke Neu Gorriak lehenengo diskoa, eta gero, Jack White, Dead Weather taldea sortu zuenean, deigarria iruditu zitzaidan Alison Mozart abeslariak, eta orduan egon nintzen investigatzenean ondik zetorren, eta aurkitu nuen, deskuritu nuen The Kills taldean aritzen zela, eta erosi nuen The Midnight Boom diskoa, eta boom bat izan zen nire buruan, eta gitarra oso interesgarriak dauzka. Bale, kanta bat ezin da posible, hori ez da posible, izango dira lau. Lehenengoa da I Am The Walrus, The Beatles taldearena, musika egiteko entzun behar da The Beatles taldearen diskografia osoa. Gero, Nancy Sinatraren These Boots Are Made For Walking, magikoa. Gero, The Bangers taldearen The Walking Like an Egyptian. Eta laugarrena, The Cardigans taldearen My Favorite Game, eta gainera kanta hori ditu 3 bideoklipa bertsio ezberdinarekin eta interesgarria egiten zait. Justo kanta horiek ditute CD-an, kotxean entzuteko, eta ez naiz nekatzen entzuten. Gustoko duen letra. Entzun nuen lehen aldiz ziklikoa kanta, eta kantan esaten zuten adimenak behar ditu baita ere bere ferekak. Esaldi hori iruditu zitzaidan super interesgarria eta gainera nirea da. Gustoko musikaria da Fermin Muguruza, bere bilbidea asko miresten dut eta ez dut gehiago esan behar. Fermin Muguruza puto amoa. Kotxean, CDs eta gero streaming bidez. Bilboko Kafe Antzokian, aizkorak zorrozton de Mia Wallace Band talde epikoarekin, hasta maketa lehiaketaren finalean, heldu ginenean, eta kontzertu gure izan zen amets baten barruan egon balitz bezala, publikoarekin konexio ikaragarria, zebaren pandemiarekin distantzia tartea zaindu behar da, baina gu pandemia baino lehen gure kontzertuetan ere zaintzen zen distantzia tartea, eta justo Bilboko Kafe Antzokia egun horretan zegoen en plan jendez gainezka, eta goratzen dut Mandi Cienfuegos, Konga Kastintzen, Txos, en plan sokatuta teklatuetan, Lorelei Green eta Alex Orduna dantza egiten eta konfetia botatzen, Mikel Reparaz zoratuta gitarrarekin eta gainera odola aurpegitik erortzen, Alain Reparaz dana ematen, Ibon trompeta zoroa jotzen, eta ni en plan super arriba. Eta gogatzen duten plan oroitzapen oso polita eta ikaragarria. Leku bat, niretzat garrantzitsuna da taldea, berdin zait zein lekuan, azkenean talde gozatzen zeba zait, ikus dezaket edo zein lekuan, ez daukate leku berezirik. The Yellow Bean Machine taldearen kontzertu guztiak dira sekulako kontzertuak, eta taldea da sekulako taldea. Eta gogoratzen dut Kafe Antzokian ikusi nuen kontzertu bat DeLorean eta Weird Standard taldeekin. DeLorean oso digarria ditu zitzaidan nola bateriak parean jartzen zela gitarrista eta basujolaren parean eta aurrean, eta egiten zituen gauza guztiak flipatu nuen. Eta gero, Weird Standard jo zuenean, sortu zuten kriston jaia esenatokeren gainean, konfetia botatzen, eta gainera izan zuten kolabo bat, Ritmo de la Noche, kantarekin, eta Ritmo de la Noche kanta niri gustatzen zait asko, eta goratzen dut oroimen oso polita. Neu Gorriaken bilduma guztia neukan, nire anaiak zeukan, eta falta zitzaidan diskoa, zen Borreak beti miak aurpegi, eta hori zen nire diruarekin erosi nuen lehenengo diskoa. Borreak beti miak aurpegi. Eneiz Furiaken azkeneko diskoa, emadan diskoa.